gatozik ermendi, etxezaz alegi, konkistatu nahi degu, gaur bertxoz alegi, aukariak ordozkagu, aurpegi zarpegi, irabazteko gure, urpilari segi. Alegi, alegi, alegi. Bertxo eskolan astero, ari eta ari, Jon Kapitaina eta hiru debutari, ona igotzea bada, nahikoa opari, zein pozik gauden zuen, aurrean kantari, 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 kantari. Astea zuta goierri, indarra daukate, ta alegi etxean gogo txuta fuerte, baina makala garenik, ezazue uste, egurra jasotzeko, prestatu zaitezte, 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 zaitezte. Hemendik irten da, egingo dugu bertso eskolan merienda, naiz kantuan ez aukitu, garaipenen txenda, errekuperatzeko onena omen da. Omen da, omen da, omen da. Ona etorri izan az, ez gaude penetan, naiz urduri sentitu gure barrenetan, bertso ederra kotatzen, saiatuz benetan, zuek ez aspertzeko, azken aldi euskera klaseetan bero, naiz ta bero etxean. Naiz ta ikasi beharra izaten den gero, ez baduzu gauzatzen ia egunero, azterketako nota fijo dala zero. Azterketa daukeguta, ta dago labero, nik espero detela ez atiatzea zero. Hori ez gertatzeko ikasi berreunero. Zero atera deta etxen itzen gero. Euroko saldoarekin. Ordu erdian dena gastatu duzuen eta ez dakizue gurasoei nola esan. Urte betetze eguna dute gau eta telefono mugikorra opari dute 20 euroko saldoarekin. Ordu erdian dena gastatu dute eta ez dakite gurasoei nola esan. Nere urteak tira eta mereziko merezideko paria. Eta auskalo zein daukat, zer dan gaukoan niretzat. Hemen saria, 20 eurokin mobila data, hori ona da berria. 20 euroak gastatu ditut, aizeren gauza larria. 20 euroak gastatu ditut, aizeren gauza larria. Zirko.
pista. Hogei euroko saldoa deteta, ezin atea hemendik. Lagun guztiek deituko diek, hori da hori lehenik. Hainbeste lagun ditut nik eta saldoan ez du dirurik. Eta guamari kontatutzeko ez dago ez aitzakirik.